Ongietorri, eskerrik asko Zahautzen Zientziaz Blai ekitaldiaren 11. edizio honetara etortzeagatik. Gaur, gurekin ditugu alde batetik 4 ikerlari, Lukas Arana, Janire Aranburu, Oieri Jurko eta Eneko Atxa, EHUko ikerketa talde desberdinetan dabiltzate. Ikasketak eta masterrak amaitu ondoren, tesi doktorala dute orain erronka nagusia datozen urteetarako. Bestetik, Iban Amestoi, aurtengo gonbidatu berezia daukagu. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Esan bezala, ni Lukas naiz, informatika fakultatetik nator, eta hitz zentrotik. Hitz zentroa da, informatika fakultatean dagoen ikerketa talde bat, eta esan bezala, adimen artifizialaz eta hizkuntzan enfokatzen gara, eta hortan egiten dugu lan gehiena. Seguruenik, hola izan da ez duzue jakingo zertaz ari naizen, baina seguru tratatzen ditugun gaiak ezagutzen dituzuela. Azken urteetan, batez ere 2022tik aurrera, gure ikerketa arloa gehien bat enfokatu da hizkuntza ereduetan. Hau da, ChatGPT-etan. Hizkuntza eredu hauek dira nolabaiteko eredu matematikoak, daudenak ordenagailu batean barruan, eta gai direnak guk esaten dioguna ulertzeko, eta ulertu duten horri erantzun bat emateko ere hizkuntza naturalean. Hau da, gizakion hizkuntza berean. Ezagunena ChatGPT da, seguro hemengo askok ezagutuko duzuela, eta berekin elkarrizketak izaten dituzuela, baina askoz gehiago daude. Microsoftek badauka Copilot, Facebook edo Metak badauka Llama, Googleek Gemini, eta gero badaude beste alternatiba batzu, Quen edo DeepSeek bezalakoak. Eta esan bezala asko daude, baina egia zen eredu irekietan, hau da, denok erabili ditzazkegun eredu hauetan, gehienak arazo berdina daukate. Eta da, euskeraz nahiko traketsa direla. Eredu hauek datu pila batetan entenatzen dira, ahalik eta gehienetan internet guztia hartzen da eredu hauek entenatzeko, eta orduan, enpresa handi hauek sortzen dituztenean behin ereduak, errekurtso gutxiko hizkuntzak ez dituzte beti kontuan hartzen. Eta horregatik, erabiltzen baditugu normalean ezagunenak diren produktuak, ez dira inonak horrelako hizkuntzetan. Horregatik, guk aurreko urtean sortuko nuen Latxa. Latxa da, Euskal Herrian, Euskal datuekin entenatu dugun adimen artifiziala, eta gai gara Latxa honekin, ChatGPT-rekin bezala hitz egiten dugu, edozein galdera egin, eta erantzuten dugu, eta gainera, nahiko ondo, euskera nahiko jatorrean, eta gainera euskal kulturan inguruan ere badaki. Gai da esateko, Aritz Aranburu Zarauzkoa dela adibidez, badaki zer den pelota, eta bar. Baina, holako eredu bat sortzeak lan asko ematen du, eta prozesu luze bada, eta nire masterreko tesian, aurreko urtean egin duena izan zen eredu honi ikusten irakatsi. Eredu honek testu pila bat jaso du, euskal komunikabide ezberdinetatik, baina ez daki irudiak ulertzen, ez du oraindik irudik ikusi. Eta gauza oso kuriosoa da, zeren badaki zer den kolore bat. Hainbeste testu irakurri du nun, badaki kolore ezberdina daudela, badaki zer den kolore bat, eta gainera badaki koloreen arteko nola ezberdintzen diren koloreak. Badaki ze objektu dauden, badaki objektu ezberdina daudela, eta badaki objektu bakoitza zertarako balio den hori dana testu bidez ikasi du, baina ez daki argazki bat hartuta koloreak identifikatzen, ez daki objektuak identifikatzen, ez daki irudi bat deskribatzen edo esaten zenbat pertsona dauden irudi batean. Beraz, erakutsi bartzaile eredu hauei galderak guk egiten dizkigunean, irudiak ere izateko aukera eukitzeko. Orduan, hau bi fasetan egiten da, nahiko sinplea direnak egia zen. Lehenengoan erakusten zaio deskribatzen irudi bat, deskripzioa delako nolabait ataza orokorrena. Hau da, zuk irudi bat deskribatzeko ulertu behar duzu zein objektu dauden, zein kolore dauden,
eta irudiaren testu ingurua, eta beraz, deskribatzen irakastea eredu batei, nolabait irudiak ulertzeko lehenengo pausu nahiko orokorra da, eta mundu guztiak egiten duena. Horretarako guk erabili genituen 3,3 milioi irudi deskribapen, eta hauek erakutsi genizkion irudiak oraindik inoiz ikusi ez zituen latxa ereduari. Euskeraz guk sortu genuen ereduari. Behin hori eginda, badaukagu sistema bat irudia deskribatzen dakiena, baina oraindik ez da gai irudien inguruko atazak konpontzeko gai. Esaten badiogu irudi baten zenbat pertsona dauden edo testu hau idazteko ez du jakingo, nola egiten den. Oraindik ez jogolako erakutsi. Beraz, nolabait daukagu eredu bat tartean dagoena. Horan bigarren fase bat egiten dugu, kasu honetan 163.000 galderekin, galdera oso ezberdinak kasu honetan, non erakusten diogun, gizakiok erabili ditzazkegun tasa ezberdinetan nola erantzun. Erakusten diogu zein txakur mota den bakoitza, erakusten diogu kontatzen, erakusten diogu testu bat emanda, testu hori, irudi bat emanda testu batekin testu hori bueltatzen, eta bestelako atasak gizakiontzat, sistema hauek onuragarria direnak, eta horretalako erabiltzen ditugu, beraz, horretan entenatzen dugu. 163.000 galdera daude, esan bezala, bigarren fase honetan. Eta behin bigarren fase hau eginda, badaukagu sistema bat nahiko ondo funtzionatzen duena. Badaukagu sistema bat irekia dena, hau da, denok gure ordenagailuan, ordenagailu potente bat balin badaukagu erabili dezakeguna, horrez gain, euskeraz ondo egiten duena, eta gainera irudiak ulertzen dituena, irudien inguruko galderak erantzuteko gai den sistema bat. Eta hau izan zen pixka bat nire master tesian egin duena. Adibide bat ematearren, niri hau asko gustatzen zait, galetzen badiogu deskribatzeko ondorengo irudi hau, ez dakit, denok ezautuko duzuen irudian dagoen pertsonaia da Deadpool pelikula inork ikusi badu. Latxa, gai da esateko Deadpool dela, eta gainera, gai da esateko Deadpool Marveleko pertsonaia bada, hau testu bidezko entrenamentuan ikasi du, eta gainera, Wade Wilson bezala ezagutzen dela, bai? Gai da testu bidez ikasi duen hori, irudietara pasatzeko, identifikatzeko irudian dagoen pertsona hori eta bueltatzeko horren inguruko informazioa. Eta horrez gain gai da ere, deskribatzeko irudia, bai? Lore koloretxo zinguratuta dagoela, zutik dagoela, eta bar. Eta hau da pixka bat sortu nuena zen bezala nire master amaierako tesian. Hortik aparte, lan asko dago oraindik egiteko, oraindik prozesu luze bat daulako eredu bat egitea, eta espero dut hemen digutxira informazio gehiago eman aldezatea. Esker. Eskerrik asko bane. Hanek esan duen bezala, janire naiz, eta nire tesiko proiektua zitzeita etorri naiz, titulu hau dakana. Beak ondo esan duen bezala, ni kimikako gradua eta kimika eta polimeroen masterra ikasen dituen hemen, Donostin, kimika fakultatean. Eta alare, gradua maierako lana eta masterra maierakoa, eta guain doktoretza, Jose Mari Korta zentroa nahi nahi ziten, fakultatetik metro gutxi batzuta da ona. Polimaten barruan. Orduan, polimat da material polimerikoak aztertzen jarduten duen zentro bat, eta bere barruan, 150 ikerlari inguru gabiltza, nazionaletate askotakoak, eta gutxi gora bera erdiak emakumea gea. Eta polimaten barruan ikerketa talde asko daude, ikerketa lerro oso desberdinakin, adibidez bateria garatzen nahi dira batzuk, beste batzuk osasun arazoa detektatzeko gailu elektronikoa garatzen, beste batzuk polimeroen birziklapena aztertzen, eta nire taldea, ingeniritza kimikakoa, gehien bat multiopolimerizazio bidez sortutako polimeroen inguruan ari da aztertzen. Polimerizazio mota hau beste batzuk baino jasangarriagoa da, ze uretan gertatzea erreakzioa, eta gero hemendik lortutako polimeroak hainbat aplikazio izan ditzake. Adibidez, pinturak, korrosioan kontrako estaldurak, edo 3D inprimaketa adibidez.
Aipatzeko dare bai, nire taldiak hainbat proiektu dazkala martxan mundu mailan ezaguna dian hainbat enpresakin, baina nire kasuan pinturak ari naiz aztertzen. Orduan, ja proiektuak inazteko, hasierako titulua irakurrita, ez da oso ulergarria ni zertan egin izen, baina danok ulertzeko pintura hotzak iteitut, hauekin pintatutako gauzak osteko, eta hortako pinturak txuriak izan behar du. Orduan, hemendik aurrea PDRC bezala deituko jo material honi, ze inglesetik datorren, Passive Daytime Radiative Coolingetik dator. Eta hau zertako, danok dakigun bezala, hirietan geota jende gehiago bizigia eta landan gutxiago. Orduan, jende akumulazio honek bero akumulazio bat sortzeu hiri hauetan. Orduan, bero arte efektua sortzea. Efektu honek, hiri eremutan 5 edo 10 gradu gehiago iteko, efektu honek sortzeu, hirietan landan baino 5 edo 10 gradu gehiago itia egun batzutan. Eta hori mitigatzeko edo eragozteko gaur egun aireztatze eta aire girotu sistemak erabiltza ditugu, baina hauek hainbat arazo dazka, adibidez, ez dutela beroa eliminatzen, leku batetik bestea mugitzeute, bestetik CO2 emisio handiak dazkae, eta hauek mantentzeko energia kosto handiak eskatzea dituzte. Orduan, PDRC material hauek aidia aztertzen hauen alternatiba bezala erabiltzeko. Erabilera honez gain, beste aplikazio batzuk izan ditzake material mota honek, adibidez, erropetan inkorporatuz geho, gu osteko balio du, edo plaka fotovoltaikoak osteko, elektrizitatea generatzeko, baina nire kasuan esan bezala, eraikinak osteko erabiltzea. Orduan, nola funtzionatzen duna azaltzeko, bi gauza nagusi iteitu material hauek, batetik eguzkitik datorren energia desberdinetako uinak aliketa gehien isladatzeitu, eta beste iturri batzutatik datozen energia motak, adibidez atmosferatik edo kontaktuz pasatzen zaien beroa, material hauei, uin infragorri bidez kanporatze dute. Guk danok beroa botatze duen bezala, baina material hauek energia jakin batekin botatze dute, eta atmosferak duen lehio atmosferikotik espaziora kanporatzeko gauza dia beroa. Orduan, gaur egun erabiltzen dian PDRC material nagusiak titanio dioxido hautsa duten pinturak izateia, edo estaldura polimeriko porotxuak, eta bar, baina hauek arazo batzuk dazkae, adibidez oso garestia diala, edo kutsakorrak izan daitezkela ingurundiantzako. Beraz, azken urtetan urroinarriko pintura batzuk ari dira garatzen, adibidez, uretan beirazko esfera hauts zein beteak edo hauts porotxua dazkatenak, baina azken urtetan ikusi dute zementu material batzuk, bai, propietate oso onak dituela aplikazio honentzako. Adibidez, material horietako bat kaltzio hidroxido edo porlandita da, eta honek eguzki argian 83 isladatze du, eta xurgatzen duen beroan 84 kanporatu. Gainera, ez du urakin erreakzionatzen, propietateak kontrola daitezke, eta ekonomia zirkularra bermatu dezake, gure ingurun hain ezaguna dian papelera industriako hondakinetako bada. Orduan, urroinarriko pintura hauetan inkorporatuta, hondakin hori desegingo litzake. Orduan, nire helburua hori da, porlandita urroinarriko pinturetan inkorporatzea, eta hortako eskema hau duen pintura zuri bat osatzet. Lehenengo esan bezala urroinarriko pintura denez ura gehitze zaio, gero aglutinatzailea edo polimeroa, hau da pintura lehortutakoan filma osatzen duna, konposatu guztiak batuta mantentzeko, gero pigmentua porlandita izango litzake, kolore txuri emateko, eta hainbat gehigarri funtzio desberdinetako. Gehigarriak komertzialak izaten dira normalen, baina aglutinatzailea eta pigmentua nik sintetizatzen dut. Orduan, esan bezala aglutinatzailea edo polimeroa emultsio polimerizazio bidez lortzea nire taldean, eta hortako ura, monomeroak eta beste gehigarri batzuk nasteia erreaktore baten, eta adibidez monomeroiek nastuz gero, elkarren artean reakzionatzen juteia,
kate polimeriko soluzioa lortu arte, eta hau uretan ez ez disolbagarria, polimero partikula txikiak osatzen dira uretan, eta 70 gradutan 4 orduz edukita geho, lortzea esne itxura dakan latex bat. Gero, pigmentua dakizuen antzat kaltzio hidroksidoa erreakzio horrekin lortzea, orduan bi disoluzioak oso nahastu eta irabiatuz, nanoprezipitazioa gertatzea, solido txuri bat lortzea ontzi barruan, hori utxunepean destilatu, eta lehortutakoan solido txuri hori porlandita lortzea. Eta orduan, osagai guztiak ja badauzkaula, nire pinturak osagai horiek guztiak eukitza ditu, eta orden jakin baten gehituta olako muntai baten, pintura txuria lortzea, eta gero sustratu desberdinetan aplikatzet propietatea neurtzeko. Propietate horiek adibidez islapena eta emisibitatea dira, baina baita distira opakotasuna eta beste hainbate bai. Orduan, segun ze propietate lortzen dian, osagaiak aldatuz, alik eta pintura honena lortzen nahi naiz. Aipatzekoa da ondorio bezala, nire taldekide batek ja porlanditakin beharren alita minerala erabilita emaitza oso ona lortu ditula, ze leheno esan dituten titanio dioksidodun pintura kutsakorroiei propietate berak obiagoak lortu ditu, 185 titanio dioksido eliminatuta. Eta orduan nire bide horretan ari naiz, aglutinatzaia eta pigmento onena lortuta, idealki etorkizun baten, eraikin horiek pintura horrekin pintatuz geho, aire girotu gutxiago edo bat ere ez erabiltzeko. Eta hori izan da dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, aurkezpena egitik. Eta terminologia gehiagin nola zekan, erabakiet pixkat simplifikatzia nire mastera mailerako lanan titulua, eta deitu diot arrazoik eta hizkuntza eredu handien eta. Nire ibilbidea, hanek esan duen bezala, indet adimen artifizialeko gradua, gero hizkuntzan azterketa eta prozesamendu masterra Lukas bezala, eta bain nao hitzentruan, isataldean nahi zuzene, eta ere bain nao laguntzen Luminus izeneko proiektu europear baten errealitate virtualeko proiektuak lantzen. Lehenengo oinarri bezala jartzeko hizkuntza eredu handiak zer dira, haue dira interneteko liburutako eta beste iturrietako testu kopuru masibotetan entrenatutako adimen artifizialeko sistemak. Hauek hizkuntzan dauden patroiak ikasten dituzte, hau da hitzak eta kontzeptuak nola erlazionatzen dian hauen artean, eta halko genuen pentsau sistema hauetaz autokompletadoko sistema sofistikatu batzuk bezala. Eta adibide bezala, aukiko genitun, denok erabili deun ChatGPT edo Gemini Googlekoa edo kuen bezalako ereduak. Orduan, horlako hizkuntza ereduak nola funtzionatzeuen. Azken batean hartzeuena da hitz segida bat, halko zula izan, adibidez, Euskal Herriko herririk politena, eta bilatuko urrengo hitz probablena segida hortan, zein dan. Adibide bezala oso erresa jun naiz, eta jarri diot Zarautz izango zala, erantzungo zuna hizkuntza ereduak, ez zuen erantzungo ez da Eibar, ez zuen erantzungo, barkatu norbait Eibarko balduma. Eta Zarautz eta gero, erantzungo zuen, da, esaldia bukatzeko adibidez. Edo, emango bagenion, eraiketa matematiko bat, jakingo zuen nola bukatzen eraiketa matematikoa, bere maitzakin, adibidez. Beste puntu bat, nire ustez oso importantea dana esplikatzea, eta da testu inguruan garrantzia. Adibidez, eukiko bagenu horlako esaldi generiko bat, guztio gozatu genuen, bertako, eta hurrengo hitza asmatu behar du, eukiko zuen, hemen aukera hundila, hitz guzti hauen artian, probabilia hundila eukiko zuen paisaiak edo jendiak, baina bain, testu inguru aldatzen momentuan, kontzertu ikaragarria izan zen, eta bain, lehenoko esaldi berdina, halko genuen ikusi, musika bezalako hitz batek, bere probabilidadea hunditua ikusi dela. Edo, sukaldereak bazkari goxoa prestatu zuen, orduan, janaria bezalako urrengo hitza izango zen probablena kasu honetan. Oain, azitan ere ikerketakin. Atasa, erabiliden atasa ikerketan izan da korreferentzia bazpen multimodala. Nire atasarako eukiko dugu, hemen ikusten bezala estena bat, nun denda bat egongoan eta bertako objektu asko eukiko ditugun,
estena bertan agertzeian objektuak zerrendatuta ukiko ditugu ere bai, bakoitzaren informazioa emanez, eta elkarrizketa sistema bat eduki behar duen bezala, asistente virtual moduko bat, egongo hitz egiten erabiltzaile batekin eta sistemakin, eta ukiko dugu elkarrizketa historia bat. Azken batean, lortu nahi duna hemen da, une oro objektu bat erreferentziatuta izan bada elkarrizketa bertan, jakitea exactamente zein objektu izan dan erreferentziatu dana erabiltzailean azkenengo esaldian. Orduan hori, ukiko dugu, hizkuntza ereduak inberko erreferentziak identifikatu, haien informazioa bilatu, eta ukiko dugu zerrenda, objektu zerrendarekin lotu. Hemen aldo ikusi nola eredu desberdinak proba dituten, kuen batzuk, jama batzuk, eta azkenengo zutabe honetan fijatuko gea, nun hau zazingo bagenun atasa, 5 puntuazio galdortuko genuen, gerozta ondillo, gerozta hobetu izango zen kasu honetan, eta ereduak hobekuntza erakusteue, instrukzioa bakarrikan atasa nola ebatzi behar duen esplikauta, oain nola aldegu hobetu hau. Gure mundilloan oso ezaguna da, fixo eta adibidean laguntza ukiko dugu, halko dio ereduai adibide batzuk eman, atasa bat nola inberdan erakusteko hobeto egin alizateko, eta hemen adibide bat jarriet, adibidez, eukiko gain una tasa dala izen eta bizen bat eman da bakoitzaren azken letra konkatenatzia, agian ereduai eskatuko bagenion atasa hau momentuan ebastia, gaizki egingo zuen, baina hainbat adibide emango bagenizkio, adibidez, Carlos Arguiñano, azkenengo letra berdeuka sortan, SO, gero lidea Y, eta guain jak, hobeto ulertuko zuna tasa ereduak, eta hobeto iteko gai izango zen. Ikustean, nola eredu hauek, adibide hauen gaitikan nerea tasarako, hobekuntza erakusteuen, hor zenbaki berdiak gauza nahi duzan hobekuntza ondala, eta bain nola aldegu hain dikantak gehiago hobetu, eta hau da nire igretan muina, arrazonamendua. Gu bezala edozein atazetan, zeregin bat, hobeto ingo deu, zeregin horrei buruz arrazonatzen badeu. Orduan, eskatuko jo, adibidez, beste adibide jarriet hemen arrazonamenduantzat. Eukiko genuen eragita matematiko bat, trenak 60 kilometro orduko abiadora du, zenbat denbora beharko du, 180 kilometro egiteko. Eskatuko genion hizkuntza ereduai direktamente hau erantzuteko, agian gaizkin gozun. Baina eskatzen bai hau hizkuntza ereduai arrazonatzeko, nola inberdun, nola ebatzi berdun hau, bea bakarrikan, guk ez ere esan gabe inkluso, pentsauko zun guazen, pauso pentsatzera, denbora distantzia zati abiadura, orduan, 180 zati 60, 3 ordu berko dituta, ondo erantzuteko kapaz izangoa. Hau aplikatzen badugu nire ikerketan, eta nire atazan, ikustea oaindik eta emaitza hobiago lortze ditugula, eta benetan ereduak ulertzeuela zein berdun ataza hontan. Ez hori bakarrik, baizik eta erabiltzeituen edo iragartzeituen objektu kopuruak, erreferentziatutako izan dian objektu kopuruak, asko hobeto lerrokatzeia benetan erreferentziaudean objektu kopuruakin. Hau da, asko hobeto ulertzeu zereginak asuntan. Eta aparteko analizi bat bai sartu nahi izan dut hemen, eta adibidez, zein da modu hoberena pasatzeko hizkuntza ereduai, objektua nola errepresentatu aldan. Halko denun errepresentatu objektu bat, koordenatuak erabiliz, hemen zenbaki horiek, jakiteko irudian nun egongo zian kokatuta, halko denitun koordenatu horiek pasa hizkuntza naturalela, adibidez, zenbaki horiek euki berren, eukitzea goi eskuina, bezalako zerbait, jakiteko nun da honde bai objektu bakoitza gure estenan, edo halko genuen, dakaun informazio guztia deskribapen bakar baten euki hizkuntza naturalean. Hau izango zen, esaldi bat euki, marka, ez dakiz zer, markako, artilezko, alfombra urdina dakau, euki berren hainbat item, hainbat baliokin. Eta hemen erakustet nola asko hobeto lerrokatzean hizkuntza ereduakin deskribapen osoak eukitzea guk irakurriko genituen esaldiak bezala objektuak deskribatzeko. Orduan, hainbat ondorioa ateitut jarritako esperimentuetatik, lehenengoa izango zen hizkuntza eredu handiak elkarrizketa historiala ingurumeneko objektuekin lerrokatu dezaketela arrazonamendua erabiliz, guk ingo genuen bezala, ataza ebasteko. Gero, objektuen metadatuak hizkuntza naturalen adieraztiak hobeo lerrokatzeala ereduan aurre entrenamenduakin, eta integrazio erlazionalean laguntze dula. Eta, arrazoik eta egiteak ereduan zehaztasuna onditzeula ere bai, behan erantzunetan. Orduan, hori, guri teigun bezala, eredua hizkuntza ere bai ere laguntze joela arrazonatziak. Eta hau izan da, nire ikerketa.
Bueno, kaixo, atxalde ondan hoi. Bai, nik esplikatuko izuetena da nola mugitzen gehan geldi gaudenean. Pixka jarri diot titulo misteriotxua bezala ez, aurkezpenai, pentsatzeko zuek, zertan iten detenik lan. Baina, bueno, ez da beste munduko ezer, bantxe azalduko izuet. Orduan, nik esan bezala, aidel animazioen sorkuntza automatikoan iten den lana, eta azalduko izuet lehenik eta behin, zer dian aidel animazio hauek, bai? Orduan, gu gizakiok, bai, bizirik gauden momentuan, bizirik gauden ez, alegia, geldi gaudenean ere, adibidez, kalean autobus bat itxoiten, geldi ez gaude, bai, ez gaude hola, ez? Ze bestela pixkat arraro izango litzateke asuntoa. Eta orduan iten deuna da, arnasa hartu, buruan azkure alimadak hau arraskatu, ingurura behiratu, ez? Bai, ez gaude geldik. Ez gai ezertan, baina ez gaude geldik. Eta nik, gizakiok egiten ditugun mugimendu hauek avatar virtualei pasatzen dizkiet. Vale? Animazio hauei deitzen zaie aidel animazio. Vale? Orduan ere, helburua da aidel animazioak avatar virtualei jartzea, ezerriten ari ez didanean, ez daitezen geldi egon. Vale? Eta pixkat errealistagoak izan daitezen. Orduan, hemen dazkazue adibide batzuk aidel animazioenak. Ikusten zuen bezala ez dia asko moitzen, baina moitzen nahi dia. Hau adibidez, eskubiko hau, ikusten da, arnaz hartzen ari dela, besoak moitzen ditu, hori ere da hola pixkat, bai, zozertarako prest, bezala, eta baita ere, ikusten da nola moitzen ditun besoak, eta bar, bai. Orduan, guztiz geldi ongo balira, ez liatek gain errealistak izango, baina animazio hau gehituta, pixka bat, pertsonagoak ematen dute. Orduan, zertarako, bai, edo nun erabilia daitezke animazio hauek? Bueno, adibide argienan ere ustez da bideojokoetan, eta nahi interes handiena sortzen didana ere bai. Bideojokutan dazkagun 1000 personaje, gehienak izakiak izaten diaz, edo bestela robotak. Ni R-Site taldeko ikerlaria naiz, robotika eta sistema autonomoen ikerketa taldekoa, eta naiz eta ez den robotekin lan iten nik, hori nirekidei usten diet, robotetan ere aplikatu daitezke. Robote batekin interakzio bat izaten dunean pertsona batek, komeni da, baita ere, robota nola bait, hitz egiten nahi danean bitartean mugitzea, ezer entzuten ari dan bitartean ere geldik ez egotea, pixkat errealismo hori gehitzeko. Eta hori, nire lana da pixkat, animazio hauek sortzea. Eta nola sortzen ditut? Hemen sortzen da adimen artifiziala. Eta adimen artifiziala berez, kiston zaku zabala da. Osa, 1000 gauzari deitzen diogu adimen artifiziala. Baina nik zehazki egiten detena da, ereduak entrenatu, animazioetatik animazio gehiago sortu daitezen. Automatikoki. Orduan, era oso zabalean, esan da, adimen artifizialak egiten duna da, adimen artifizial generatiboa, daite zaionak, egiten duna da, adibide desberdinetatik patroiak ikasi. Bai? Orduan, nik hemen jarri ditut 4 txakur desberdin. Bai? Ikusten duzuen bezala, goitza desberdina. Hau da Golden Retriever bat, eta besteak, ez dakitze arrazatako txakurra dian. Baina, dane azkate, lauanka, dane azkate hilea, begiak, bai? Osa, dano dakigu, ezkerrekoiek, danak txakurrak diala. Adimen artifizialak, txakurra hauetatik guztitatik ikasiko luke nolakoak dian txakurrak, eta gai izango litzateke txakur berriak sortzeko. Baina txakur berri hauek ez ditu ikusi entrenatzen aizan bitartean, bai? Osa, sortzen ditun gauza berri horiek, ez da replikatzen ari dala. Da, ikasten adibidetatik, adibide berriak sortzeko. Eta nire kasuan, nik iten dutena da berdina, baina animazioekin. Hemen jarri ditut 4 animazio desberdin, aidel animazioak dira, horregatik ez dira asko moitzen, eta animazio hauekin entrenatzen dira sistema bat, eta gero sistema horrek sortzen ditu animazio berriak. Ikusten duzuen bezala, hemen pertsona hau hemen mugitzen ari dana, animatua izaten ari da, holako sistema batek, bai, mugitzen du, eta sortzen ari da animazio berriak. Vale? Horretarako lehenengo inbardena da datuak bildu. Bai? Ze datuetatik ikasten duen sistema hauek, datuak behar dira. Eta, hau naiz, ni, paiaso naiten kamaran aurrean, eta ikusten duzuen bezala, 4 kamara desberdin azkat jarrita, eta gero, software baten bitartez eta bar, gai naiz, grabazio horiek animazio bihurtzeko. Ikusten duzuen bezala, hau irudimentsiotan dago, bai? Osa, nik ez dititen irudiekin lan, baizik eta animazioekin, eta gero, animazio horiek jarri altzaizkio pertsona urdin honei, edo beste pertsona bati, edo nahi diozuenari. Bai? Ikusten zuen bezala, hau naiz ni,
datua grabatzen. Eta behin grabatuta, datu horiekin sareat entrenatzea da nire helburua. Eta labur esan da, esango dizuet, nola ikasten duen, nik diseinatutako sareak. Ematen diot, sarrera bezala, sekuentzia bat, animazio bat, bai? Ikusten zuen bezala dira frame asko, demagun, 30 frameko sekuentzia bat, bai? Da, animazio labur bat, segundu bateko adibidez. Hasierako frameak, hasierako poseak uzten ditut bertan, eta bukaerakoa ere bai. Bai, orduan badaki ze helburutara iritsi behar dan. Entrenamenduan zehar, hemen sare neuronal bat dago, entrenamenduan zehar, sare neuronal hau, gai da, tarteko animazio guztia betetzeko. Orduan, ikasten du, korpus oso handi batetik, pertsonak orokorrean nola mugitzen diren, eta gerozuk eskatzen balin badiozu, bale, oain, orduan, moitu zaitez, leku hontatik, beste leku hontara. Sare hori da gai tarteko animazio guztia automatikoki sortzeko. Eta, hause izan da nire aurkezpena, labur saiatu naiz mantentzen, baina, klaro, gero, ez dakit, galderak edo balin baituzu, geroko sesioan galdetu lasai, edo gero bukatzen danean ere hemendik ibiliko naiz, eta bestela, idatzi e-mail bat, lasai asko, hemendakatzue e-maila, eta nahi balin baduzue proiektu honen inguruan, bideojokuen sorkuntzaren inguruan, edo beste edozer inguruan zehose jakin, lasai idatzi. Eskerrik asko, Eneko, mila esker. Arratsalde on denai, eskerrik asko ane, presentazioagatik, eskerrik asko ere Anabeleni orain dela hilabete batzuk ja gonbidapena luzatzeagatikan, eta baita eskerrak Zarautzon posible egiten dezuen denai. Hanek esan bezala, ni Iban naiz, Iban Amestoi, Zarauztarra, eta hemen atzian ikusten deun hau Melisa da. Melisa, orain dela aste batzuk Jamaika eta Kuba hego ekialdetik pasa izan zen kategoria 5eko urakana izan zen, txikizio asko sortu zitun. Eta, jarri dut adibide gisa, ikusteko zuek goitikan hartutako irudi badala, satelitetaz hitzein goet, eta, introduzio gisa, zaugarri batzuk ikusiko ditugu satelitienak, eta gero aplikazio batzuk, bai? Orduan, disiplina hau teledetekzioa izen hau. Teledetekzioan barnian sartzen dira, bai sateliteak, eta hortik eratortze ditugun irudiak eta informazioa, bai? Eta zer da teledetekzioa? Ikusten dezuen bezala, objektu edo fenomeno batetik datorren energia somatzeko teknika, bai? Fenomeno edo objektu horrekin kontakturik ez dagoelarik. Esateako gu izango ginen, ez da? Teledetekzio sistema bat baditugulako begiak, energia datorkigu eta badakagu garun bat zeinetan prozesatzen daun informazio hori eratortzeko aplikazioa, bizitzako gauza egiteko. Baina noski ez gehai horretaz. Kasu honetan, dronetan, hegazkinetan edo satelitetan jartzen ditugun kamaretaz aigea. Bai, eta horiekin irudiak hartzen ditugu, eta hemen ikusten dezuel gero itzengo pixkat, La Palmako kasua, kasu famoso hori. Eta honen barnean, esango genuke teknologia geospazialetan kokatuko genukela, bai? Zer da hori? Datu geografikoak eta kokapenekoak biltegiratu, aztertu eta biztaratzeko erabiltzen diren tresna eta tekniken multzoa. Zeharkako teknologia bada, hau da transversala, eta erabildezakegu hainbat gaietan, bai? Bai baso kudeaketan, nekazaritzan, klima aldaketan, badakizu ere bai militarrek erabiltzen dituela sateliteak, kontrakuak detektatzeko, eta horrelakotan erabiltzen ditugu. Hanek esan duen bezala, ja hindu pixkat errepasuan ere ibilbideana, baina komentatu zian pixkat gainetikan ikusteko. Eta, hemen gaztetxo asko zaudete, eta, bizpairu urtea, ja pentsatzen hasi berko zue zer nahi dezuten nin, no? Nere kasuan, ni Zarauztarra naiz, eta garai hartan 17 urtekin eta aurretikan, ibiltzen izan asko mendian, naturakin kontaktuan, hemen Juantxo ikuste, Juantxo bezalakoak entzuten, eta, inspirazio horrekin, pentsatu nun zeingo,
Justu 87an hasi zen aurreneko ingurugiro zientzien promozioa, eta esan, bueno, karrera berria da hortikan tirakoet. Eta, bueno, aurreneko kurtsuan eolaz, ginun gai hau, teledetekzion y sistemas de información geográfica, eta lehenotikan banu nola baiteko informatikakin konexioa, eta, bueno, uztartze zituen horrek bi gaiak, ez da, bai natura eta bai informatika. Eta hortikan tiranun etorkizunean, toki hauetatik moitzeko, janek komentatu ditu, eta hauetan bai oinarrizko zientzia aplikatua eta zerbitzu operazionaletan ibili izan naiz gero ikusiko geun bezala. Zerrek engantxau zian gehien bat? Bueno, hemen ikusten dezunena, aurreneko urtetan ibili nintzen, badakizue, sateliteak oso urruti daudela, baina, karo, gu berdeu lurreko informazioa, ez da? Eta zentzu honetan, ibili ginen laginketa mordo bat iten, munduko txoko desberdinetan, bai? Gero ere laborategian, lan mordo bat, hau baino mantxu ibiltze ginen, baina, bueno, ordu batzu pasa genitun hor barruan, eta, bueno, tarteka eukitze genitun Doñanan bezala, Parke Nazionalan barruan egoteko aukera, eta, bueno, momentu magiko batzuk bizi izan genitun. Orduan, sateliten inguruan gustako litzaiak 4 ideiakin gelditzia. Aurrenekua 4 ideia edo ezaugarrekin. Aurrenekua, nunko gatze ditugu. Guztiok ezagutze ditugu satelite geostazionarioak. Igual ez dituzue izen honekin ezagutzen, baina egunero ikuste dugu eguraldia telebistan, ez da? Satelite geostazionario hauek atatzaitu irudi horiek. Beti daude kokatuta lurran toki berdinean, bai? Orduan, dake gaitasuna, 10 minuturo, ordu erdiro, orduro hartzeko irudiak. Guk erabiltze ditugunak orbita baju batian daude. Low Earth orbit edo orbita baitxuko satelitea deitzeizkio. Nik erabiltze ditutena batez ere oten dia 400 kilometro, 600, 700 inguru horretan. Eta, bueno, ikusten dezuen bezala, geostazionarioa puntu jakin baten dauden bitartian, hauek lurrai bueltaka ibiltzen dira. Eta, bueno, zentzu honetan, beste ezaugarritako bada, erresoluzio temporala. Hau da, zenbatero hartzen duen irudi bat. Hemen Sentinel-2 satelitea dakau, eta 5 egunean irudi bat dakau, lur osokua, bai? Eta, bueno, honekin iten ditugu sekuentzia temporal luziak, eta, bueno, hemen ikuste dituzue irudi batzuk, nun hauek timelapsak dian, eta ikuste dugu adibidez hemen Antartikako iceberg gigante hau 6 urtetan euki izan duen evoluzioa, ez da? Beste adibide batzuk aparte. Zarauzko adibide bat egin dut, hemen Abendainoko auzuan badakizue pabelloi berria oain dela gutxi iriki duen enpresa hau, ez da? Bueno, hartu ditut 2021, 2022 eta 2025 ortofotoak zuek ikusteko zer da honatzian, baina hemen erabili ditut sateliteko imaginak 2014tikan. Orduan, pixel bat hartuet, pixel hori, eta galdetu dio, zer dago pixel honetan? Eta hemen ikus dezakezue, badakala patroi nahiko zehatz bat, eta derrepente data jakin batian moztu indituela zuaitzoiek, eta gero badakaula beste estabilidade bat, baina beste patroi diferente batekin, ez da? Bueno, olako gauzak laguntze igue ikusten, eta noski, hau beste esparru askota dago aplikatzia, bai, deforestazioan, eta bar. Erresoluzio espaziala, ze gaitasun dakaun, lurreko elementuak bereizteko. Ez da berdina, ukitzia pixel bat, 8 kilometrokua, edo ukitzia 10 metrokua, edo metro batekua. 8 kilometroko pixel batekin ez ginen gai izango kotxe bat detektatzeko. Militarrak ez zian gai izango tanke bat detektatzeko. Ez da zuaitz bat, ez da? Bueno, esan dut aplikazioak asko diala. Eta azkenik, erresoluzio espektrala. Badakizuegu ikusten deula, espektro ikusgaian. 400 eta 700 nanometro artian bai, baina, karo, instrumentuetan dakau jartzia beste teknologia bat badakizkizue, pelikuletan ikuste ditugun termikuak eta horrelakoak, ez da? Bueno, guk erabiltze ditugu baita ere infragorriak eta infragorritik aratago dijoazen uinak, radarrak, mikroondasak barne, bai?
Eta hau zergatik juten geharatago, lurreko elementu desberdinak badakatelako ezaugarri desberdinak segun eta uin luzera. Hemen ikusten dugu, adibidez, vegetazioa, ura eta lur hutsa. Diferentzia hauek erabiltzen ditugu gerora diskriminatzeko eta klasifikatzeko, bai? Ezaugarri horiek erabilgarria dira batez ere horretako. Gu ikusiaz badakigu diferentia diala, baina ordenagailuai nola esaten diogu, ezta? Balore diferentzia horiek erabiltzen ditugu. Hemen adibide batzuk zarautzana, horrela ikusiko genuen espektru ikusgaian, biziblean, horrela infragorrian eta horrela radarrian, bai? Ikusten dituzue desberdintasunak. Radarrak daka bentaja gainea, odeietatik ikustia dakaula, ezta? Horregatik dago 19 eta ia bete baten ez dugu, sateliteak ez du detektau behintzat odeik gabeko imagen bat. Hemen, aurtengo zutiak, bai? Ikusten dezue ia biziblean ez gala gai oso ondo diferentziatzeko, baina infragorria sartzen bai hau, zeituan ikusten dugu zein dan vegetazio ez herrian arteko diferentzia. Eta hemen ikusten dituzuen nola termikuan infragorriak oso erantzun fuertia daka temperaturai eta ikusten ditugun nun dauden frontiak, subfrontiak, informazio hau erabiltzen dugu gero emergentzitako eta bar. Orduan, lau ezaugarri hauek kontutan eukita, orbitak, erresoluzio temporala, erresoluzio espaziala eta espektrala. Hauek kontutan eukita ze aplikazio, zertan dakau aplikazio hau? Nekazaritzan, atmosferan, klima aldaketan, hainbat esparrutan leheno esan deten bezala, ezta? Eta zer da importantiena, nola atera edo erabilgarria edo balio erantxia duen informazioa, ezta? Hau da importantiena, nola eratorri hortikan guretako praktikoa dan informazio hori. Eta 3 adibidea eskar jarriko ditut, bai? Orduan, aurrenekua, esan detena, La Palmako kasua, kasu honetan JRC honetan lanian nebilenian emergentzitako zerbitzu bada, Europar Komisioak ematen duna, egun 1850 kasu eman dia munduko txoko desberdinetan, eta nik bakar bat ekarri hemen, baina jakin zutiak, uoldiak, Beiruten egon zan Jesu Kriston esplosio bat bai, kaltetu zitunak edifizio asko, eta horrelakotan ibiltze ginen, ezta? Esan deten bezala leheno, La Palmako kasua, hau ekarriek alde batetik nahiko ikusgarri jadalako, atzetik nahiko drama egon, ezta? Eta baita ere oso aktibazio luze bat izan zalako, sortu genitun 3 hilabetetan 126 bat mapa, bai? Honen atzian dago mekanismo Jesu Kristona, nu jartzen dian martxan bai Bruselasen emergentzi zerbitzuak eta baita Europar Agentzi Espazialian guri datuak eta emateko, eta gu ite deuna da datu horiek, leheno esan duten bezala, eratorri edo informazioa atea. Kasu honetan nola inginun, eremu nahiko txikia zanez, inginun digitalizatu, sin maz. Hau da kasuik erreixena. Beste batzutan, egoten dia, baldin baka uholde oso handiak edo udara hontako zute handiak oso eremu zabalak eukitzen dituena, adimen artifizialeko algoritmuak implementatzen ditugu edo bestelakoak. Baina hau nahiko kasu erreixatzen, eta sortzen ginen kartografia. Eta kartografia egunez egun, ikusten dezue evoluzioa, ezta? Behin informazio hori atea noski azalera dakau kalkulatzia, baina ez azalera bakarrikan, baizik eta gurutzatu ditzakegu datu hauek beste datu batzukin. Esaterako edifizioak, eta horrela ikustia dakau, evoluzioa, nola evoluzionatu zuten txikitutako, zoritxarrez txikitutako edifizio guztiak. Ikusten dugu 3.000 bat edifizio afektatu izan ziala. Eta, kasu honetan ebai, esan bihar da, medio asko interesatu ziala, eta horregatik hemen pantailatu bat nun gure informazioa erabili zuten, eta gogoratuko zaten, baina toki askotan agertu izan zian. Bigarren adibidea oso azkar,
hanek esan du, ibili nintzala, ni nola ezin deten pixkat geldikan egon kurrikuluna bialtzen ibiltzen aiztoki askotan, eta halako batian bienan hartu ziren droga eta delituaren aurkako nazio batuen buleguan. Pixkat hau izan zan xokatz, ez nun espero, baina hartu ziren eta nola ez junitzan disparau. Iaz, gai oso interesantia iruditu zitzaiten, eta baita ere sateliteko irudiak erabiltzen genitun hemen, bai? Hau antzekua da, pixka komplikatuagoa, ze ez da berdina kolada bat digitalizatzia, edo koka, edo amapola landariak, ez da? Badutelako beste patroi temporal batzuk, ezaugarri espektral batzuk, eta bar. Baina bai ite genuna zan pixkat, behiratu nola zehatu genitzazken, nola berritu, teknika berriak sartu eta bar, eta nola kalitatea galdu gabe, pixkat prozesuak askartu. Zentzu honetan, asko digitalizatu egitegetzane bai, eta baita adimen artifizialeko algoritmoak implementatu. Kasu honetan, hau da, protokolo hau jarraitzen, nun kolorea, testura eta horrelako informazioa erabiltzen den, koka plantazio horiek digitalizatzeko edo detektatzeko, bai? Aldi berian, leheno esan dizuet, oso urrutitik atatzen ditugu irudiak, batzutan berri izaten dugu, lurrea jetxi eta behiratu ze puntutaino zuzenak dian gure datuak, validazioa deitzen dio honei. Eta adibidez Mexikon, bialtzegin ditun abioiak ikusteko nola gertutikan kalitatea handiagoko argazkiak atatzia dazken, hortxe ibili ginen gero gurutzatzeko beste informazioakin eta jakiteko ze rangotan gabiltzan zehaztasunan ikuspuntutikan. Baita ere egite genuna da, alde batetik, satelitetikan, azalera dakau, baina gero Afganistaneko kasuan eta Mexikon, juten ginen eta hango jendiakin neurtzen ginen diametrua amapolana, hemendikan badakizue atatzen dela goma antzeko hori eta gero beste prozesu batzutatikan heroina atatzen da. Nahi ginen jakin pixkat, nahi dugu jakin, ze produkzio ematen den urtero. Eta azkenik, egiten txostenak eta evoluzioa ikusten dugu, eta bai Afganistanen, esan deten bezala Mexikon, Kolombian, eta bar. Eta gero gobernu desberdina ematen zaie informazioa hauek beren politikak praktikan jartzeko, eta hemen badaude kontrobertituak dian gaiak, adibidez fumigazioak eta bar, eta hori gure arlorrian sartzen gauza bada, baina hortikan guk eratorritako informazioakin beste gauza batzuk ite zituen, eta tira. Hemen txostenak publikatzen genitunak, gero munduko droga erreportaieta dijoazenak, eta hemen esan berdizuet, ez da egin nire jefiak edo nahita edo nahi gabe ite zuen, baina nik uste bizitzan ez ditutela zenbakiak hainbeste errepasatu. Batez ere honegatikan, txostenak publikatzen genitun, eta hortikan egun bat, 2 edo 3 egun eta genitun Washington Post edo horrelako aldizkari internazionaletan titularrak, ni hoten itzan pixkat, egunero datuak berrikusten. Azkenik, aurrekariak, helburu bezala 2020 urteko basoen mapa bat argitaratu nahi dugu. 10 metroko erresoluzio espazialakin, Aurrekariak, Science aldizkarian ere lankideak publikatu zuen beste produktu hau, bakarrikan tropikotan. Hemen ikusi genuna izan zen, deforestazioa nun ematen zen, zenbat ematen zen, eta hau eguneratu iten dugu urtero ikusteko ze evoluzio da, no? Hau Amazona zen, Kongo inguruan Afrikan eta Asiako tropikotan. Baina gu nahi deuna da mundu mailakoa, ez tropikokua bakarrikan. Orduan, beste hainbat iturri erabiliz, koiztu dugu mapa berri bat, uste eta zezitzaigula gutxi gora bera 4.000 milioi hektarea, zertxo bait gehiago, eta hortan gabiltza
publikazioa guatako da ez dakit abenduan, edo errebizio fasian dago, eta aldi berian kuriosidade bezala esan Googleek beren DeepMind ekipuak atea dula gure antzekua dan beste produktu bat. Eta zentzu honetan, inberdana da, sinergiak bilatu, nola kolaboratu, eta hau ez bilakatzia konpetizio bat, ez da askotan entzuten dia olakuak. Eta, bukatzeko, zientzitik pixkat kanpoa, hemen nola divulgazioa egiten dezuen, ni bere garaianea hasi nintzen pixkat divulgatzen sare sozialetan irudi hauek erabiltzen, ezta? Eta, hortxe ibili nintzen pixkat, eta leno argitaratu izan deten, edo erakutsi izan deten bideotxo bat prestatuet, pixkat, ez dakit, kontzientziatzeko edo behintzat ikusteko guztiak zen mundu ederretan bizigean eta nolabait ikusteko zaindu inberdeula. Orduan, 2 minutuko bideotxo bada eta honekin bukatzen dut, bai? Orduan, hau da, kazetari asko kezkatu itezien irudiak eta bar, eta askotan lapurtu itezizkien, eta hortxe liskarretan ibiltze gina, baina, balio izan du behintzat aldizkari hauetan edo media hauetan argitaratzeko irudi horiek. Eta honekin uste izuet, esan deten bezala bideotxo bada 2 minutukoa, espero gustatzia, eta hau xe da ber. Zoragarria benetan eta asko eskertzen dugu Ibaneri horrelako aukera ematea, ez, hemen gurekin partatzeko. Ja, nirentzat galdera badakat, nahi nizuen galdeu pixka zuen ikerkuntzan aurkitze zuen nakin patentazioak eta hola nola funtzionatzen. Hoi zuen esku gehatzen zozea, o ez dakit, kuriosidea batek. Bakit, adibidez, esan detena nire ikaskideak lortu dula emaitza honak eukitzia hori patentatu indue, baina nola di joan prozesua da hori oraindik ez dakit. Gero patentia erositeu enpresak, da gero ondo baldin behi joa salgai jartzeko daula, baina nola di joan ez diete espliko. Eskerrik asko. Enekontzat galdera badakat, eta animaziotan, bideojoku guztitan aplikatzea o ez guztitan? Bideojokoan arabera asko aldatzea asuntua, porque, jakingo zuen bezala, daude bideojokoak, bidimentsiotakoak edo irudimentsiotakoak. Pertsonaia realista dazkatenak, Grand Theft Auto bat bezala, edo dazkatenak beste erabateko pertsonaiak, ez?
batez ere esango nuke personaje realistak dazkaten bideojokutan diala erabilgarriak olako animazioak, bai? Eta batez ere bideojoku modernoagotan eta pertsonaiak gizakiak dian bideojokutan batez ere. Orduan ezagit, Grande Theft Auto izan daiteke adibide bat, baina ezagit, okurtzait, Cyberpunk baten bai egon daitezkela olako animazioak, Assassin's Creed baten egon daitezkela olako animazioak, pixkat izango litzateke, esango nuke, bideojoku realista eta irudimentsiotakotan. Olako nik lantzen ditutenak. Gero animazioak, nire ustez behintzat, praktikamente bideojoku guztitan daude. Osea, garai bateko komeko kosak ere, haua itxita irekiten zun. Eta hori azken finean, da animazio simple bat, baina animazio bat izaten jarraitzen du orduan. Egon, danetan egon goliatekela, esango nuke. Ni, Lukas, lehen hasiera itzen desuna, kontatu diguzuna, nola egin erakatzi euskeraren erakastea, erakustea. Baina, ulertu dizut, igual ez, baina tartean aurrera pausoak tarte momentu batean daudela horrelako bat edo. Torkizuna nola ikusten dezu hor? Noraino itzi daitezke, sistema osoa lortu daiteke? Bai. Kontatu pizkat. Bai, hemen bi norabide dauden nik uste pizkat nagusia dianak. Lehenengoa da arloa aldatzen doala. Hau da, adimen artifiziala eta batez ere ChatGPTek eta eukiduen populariadeagatik. Ikerketa pila bat ari da egiten arloan, orduan urtero ari da aldatzen. Orduan, zin da jakin hemendik urte batzutara ze lan iten dugu gen, oso zaila da. Eta bestetik, gaur egun nire lanean edo nahi genuna lortu zen sistema bat, ChatGPT moduko bat, gaizena, irekia zena lehenengo, hau da, mundu guztiak erabil dezaken sistema bat bere ordenagailuan, ez dutzuna sartu behar zertan web horri batean eta zure galderak behar gordetzea eta bar, hau da, libra izatea, irekia izatea, eta bestetik euskeraz egitea eta irudiak ulertzea. Hori egiteko bi aukera daude, lehenengoa da guk egin duguna eta saldu dana, dala hartzea sistema bat euskeraz dakiena, baina ez dakiena irudiak ulertzen, eta irakatsi sistema hori irudiak ulertzen, eta beste da hartzea sistema bat irekia dena, ingelesez eta erderaz eta hizkuntza honetan ona dena, eta irudiak ulertzen dituena, eta sistema horri euskaraz erakutsi. Horren, bi norabideak aigea gaur egun ikertzen, eta ikusiko zenek ematen ditugun emaitza honenak. Ez dakit berdina ez da izan, baina zer ikusi badauka, Oierre kontatu digunez, irudiak eta testoen uztarketa horretan, edo, erakutsi diguzuna, hor zure ustez, nondikan jarraituko duzu, edo nondikan nahi dituzu pausoak egin? Entzuten da? Bai. Guaintxe hortan nik ez dakat oso harri urrengo pausak zin izango zean, baina bai dakat plana laniteko eredu hauen zentzumen espazialakin bai iruditan eta bai testuan. Gertatzen zaien gauza bat, hizkuntza eredu hauei gertatzen zaien gauza bat da, guri erresakitzezkigun gauzak bai ulertzeko eta bai egiteko, gehienak behai komplexute zaio, eta behaiek oso erresite dituen gauzak guri komplexute zaigu. Orduan, hor gauza bat dago, eta horien artean dago, zentzumen espaziala guri naturalki atatzen zaigun zerbait, baino ikusi dana, hizkuntza ereduai eta irudiak erabiltzen dituen hizkuntza ereduai gehiago kosta dezaioela, hortan landu eta hori gehiago ikertu. Orduan ez da adimentsua edo? Lehen ipatu dugu gaur egun, ez? Oierrek esaten zuen batzutan morro pixka. Dana da adimen artifiziala edo zertaz hitz egiten ari gehan, ez? Nolabait banalizatzen ari dela pixkat edo horrelakoa, ez? Bai, gaur egun edo ze gauza agertzeala telebistan eta ia dena adimen artifiziala ditzaio, nik uste ez dela pasatzen egun bat teleberrin edo ez dana adimen artifiziala aipatzen, baina, ja ohituta gaude eta aurre emerko horrekin. Goian azko dut dabe pixkat. Oso ondo. Lehen, Janireri kaldera bat eman diote, luzatu diozula, hildo horretatik ez patenteara, baina lehen komentatzen ari ginen, ez?
gure bilakaera, gizaten bilakaera, hiri handietan, badirudi batzen ari garela, populazioa batzen ari dela orduan, zure ametsetan badago, zure ikerketa emaitzak hor ikustea eraikinetan edo nola? Esan duten bezala hori lankide horri ondotea zaio, eta sortu berri dan, helburu berdinako sortu berri dan enpresa batek erosio patentia. Eta orduan, antzeko gauza bat inberdeten ez, idealki ondo ateatze bada, posibilidade bat egon gozan, bero handia iteon hiriburutan daula aplikatzeko. Baina hori, esperantza. Igual hemen ere bai, ez? Bero ere egiten ari dira gero eta gehiago, edo? Zauzko esango diogu egiteko proa. Eskerrik asko, ondo. Eneko, erakutsi guzun zure ikerketa hori esparru desberdinetan dago erabiltzea. Zure etorkizuna edo zure bilbidean non ikusten dezu, gehien bat gustatuko litzaizuke bideratzea zure ikerketa edo zure ezagutza? Kuriosoa, porque, claro, ni esan bezala robotikako taldean nao, eta jarrizkizuet hiru adibide, ziala bideojokuak, esperientzia virtualak eta robotak, ez? Eta hirubertatik gutxien gustatzen zaitena robotak dira berez. Orduan, azken finean, naiz eta tesia hemen iten nahi naizen, nahi gehien gustatzen zaidana da bideojokuen esparrua. Espero baino ikerketa gehiago dago bideojokuen arloan ere, ez animazioen kasuan bakarrik. Osa, pila bat gauza ikertzen dira, gero horiek aplikatzen dianak bideojoku final horietan ez. Baina ikertzen dira nola, nola sortu irudeko modeloak automatikoki, testurak nola sortu automatikoki, bertan dauden, bideojokuetan dauden pertsonaien adimen artifiziala, kasuntan igual bai altzeo ditu adimen artifiziala, ez? Dauden pertsonaien jokamoldeak nola kontrolatu, ikertzen da, bideojoku baten nivelak eta baitaren nola sortzen dian automatikoki, eta orduan daude bide pila bat, ni oain animazioan sartu naiz, interesgarria iruditu zaidalako, baina baitare ikusten naiz olako beste zerbaiten ikertzen ere, baina esan bezala, esango nuke, oraingoz behintzat, bideojokoai lotuta. Naiz eta, inoz ez dakigu noagoa zen, ez? Edo ze gauza gertatu daiteke, urrengo urtetan. Espero ezagun ondo jongo dela, eta... Eta den, gero itzengo dugu banekin, zuen hilauruentzako, ikusten dezue zuen eribilbidea hemen posible izango dela gure unibertsitatean, edo gure gizartean, gure esparruan, edo mugatua gaude, edo ez? Bideojokoan kasuan, ez daude hainbeste enpresa Euskal Herrian ontan dabiltzanak, eta are gutxigo bideojokoen ikerketan dabiltzanak. Orduan, bideo hori hartuko banu ez dut uste aukera asko ongo litzateken alde hortatik, baina, bideak ere mila dia, ez dut esan nahi derrigorrez jumar naizenik olako enpresa batera ikertzera, esan daiteke unibertsitatean ere kolaborazio aukera asko sortzen dira askotan, eta hemendik ere kolaborazio horiekin bai ikusten dut posible dela. Eta zuek, Oier, Lukas, nire, ikusten ibilbidea egiteko aukera, bai? Zabetzen zuten. Adimen artifizialan behintzat egia enpresetan egiten dela ikerketa asko. ChatGPT, Gemini eta danak enpresa handien produktua dira, eta bide hortatik, Euskal Herrian, ez Espainian ez ia, Europan ez dagoela referente handirik, baina bai egiten dela ikerketa handia, gure zentroan bertan, euskararako olako tresnak izatea, eta ez da hizkuntza gehienak dauzkaten tresnak. Euskara baino askoz ere handiagoa diren hizkuntza askok ez dauzkate. Guk dauzkagun hizkuntza ereduak euskararako, beraz. Nolabait bada estrategikoa eta ari da hortan inbertitzen eta horren garrantzia egiten, beraz. Badirudi oraingoz behintzat, zaintzen zaigula guri adimen artifizialeko behintzat, eta ibilbidea aldala sortu. Hemen dikultatuta hori, ikusuko dugu. Isa taldea potentea da, ez? Bai, ezin gake jau egia zama dazkaun baliabideagetik, handazik. Eta nire, baita. Doktoregoa, 3-4 urte? Bai. Eta nire kasuan justo Donosti mundialki ustet
bastante ezaguna dela polimeron Erreferentea. polimeron ikerketa, bai. Orduan, Donostin ingurun enpresa asko edia sortzen polimeroi aplikazioak aztertzeko, orduan, nik uste baietz. Oso ondo. Bai, zentzu hortan, bueno, ez? Donostia, eipatu, bueno, ez dugu orain komentatu, baina uste prentzara odarra bialdu genuen tokira ere, orain kuantika dala eta ez Donostia, eta zuen fakultadeak momentuz daude 1000 kuantika hortan sortu duten espazio bat edo horrelako, ez? Bueno, azalatu behar da, komunikazioara importantea da, ez, egitea. Erakartzeko jende gaztea, zuek lehenengo promozioak izandakoak, adimen artifizialeko graduatuak, zarete, ez, lehenengo promoziokoa? Zuek bilok adibidez. Zenba promozioa dara bitzateia? Bost, egon izango ja, no? Bai, 1000 kuantikan bost. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, Iban, zurekin ere gustatuko litzaiguke izugarri irudiak ekarri dizkizugu satelitekoak, ez? Lehen komentatzen, hitz egiten da gero eta gehiago daukagu, ez? Espazio osoa satelitez beteta eta gainera enpresa pribatuetako askok, ez? Gure milionari horieketakoak. Ze generazioko, nola ikusten dezu hori eta zuen? Bueno, ni uste eta azken, ez da egite esango nuke 5 urtetan edo sartu gehaia aro berri batian, ez da? Batzuk deitzen dioen New Space edo espazio berria. Honek zen nahi du esan, bueno, dazka antecedente batzuk, bai? Alde batetikan, materialen miniaturizazioa asko aurreatu da, eta bestaldetikan, teknologia espazialare bai asko garatu da, ezta? Gero da koete gehiago daude, gero danak ezagutze ditugu SpaceX eta olakuak, ezta? Eta horrek induna da kostua asko jetxi. Eta horrek ahalbidetze du nolabait, aktore berriak industrian sartzia. Leno kostatze zana orbitaratzia, kriston dirutza, gaur egun asko zen merkioa da. Eta honek irikitzen du kriston aukera pila, leno adibidez, unibertsitate bat, satelite bat bialtzia espaziora, ezin ginen hortan bentsatu, baina gaur egun ja hori posible da. Eta, bueno, beste esparru pribatu batzutan, zuk esan dezun bezala, Euskal Herrian baditugu sateliteak iten dituzten manufakturatzaileak, ez da, AUBS komentau izan dugu Elgoibarren uste dala, Atlantis Leioan eta bar, eta, bueno, eta badaude beste aktore asko ze potenteago batzuk, zeintzuk ja konstelazioak egiten dituzten. Ez ditue satelite bat, 2 o 5 botatzen, baizik eta 200 satelite, ez da? Ez nahi zitzeiten nahi Starlink eta hau, eta zitzeiten nahi naiz kamarak dituzten sateliteetaz. Eta, bueno, hauek ahalbidetzen dute, leno esan ditan bezala, gero eta erresoluzio temporal handiago eukitzen. Eta bidia hortik handi joa. Gaur egun badaude konpainia pribatuak ofertatzen dituztenak satelitea irudi bat toki berdinan 20 minuturo edo hori da objetibua, ez da? Imaginatu 30 minuturo ordu batero lurreko edozein txokotako irudi bat eukitzia. Noski honek baditu agian muga etikoak, pribatutasunan ingurukoak eta bar, baina, bueno, geldi ezina da olatu hau eta horretan gaude, eta, bueno, bestalde publikotikan ebai asko da gauza aurreatzen, eta, bueno, agentzi espazialak zoritxarrez estatu batuarrak ez, badakigulako zein dagonan, eta gauza pilo bat gelditzen nahi dialakoan, klima aldaketan ingurukoak, eta bai agentzia, noa bezalako agentzietan, eta barretan, baina Europan badegu zorionez agentzi espazial Europarra, aidala asko bultzatzen publikoki ere sateliteak eduki ditzagun, eta bai era irikian eta demokratikoan erabiltzeko, ez da? Porque pribatuak diak, Jesukriston dirutza balio du irudi horiek, eta bestalde, beste hauek guztiak datu irikiak dia, eta edozeinen gatikan eskura daitezke. Eta pixkat, asko aida garatzen industria zentzu horretan, eta hortik handi joa gauza. Eskerrik asko. Nik kontatu dut leno, nik karrera hori erabakinula nire afiziotatik tiraka, ez da?
Egia da gaur egun, pixkate beiratu berdeula nola dago merkatua, ze irtenbide dituzten, eta, baina, nire gomendioa izango zan pixkat hortik tiratzia, zer gustatzen zaizuen itia, eta, pixkat ebaluatu, esan den leno, hemendik igual bizpairu urte badituzue oaindikan pentsatzeko, ez da, baina, etorkizun batian pixkat tira, ze gustatzen zaizuen, ebaluatu pixkat merkatua nola dagoen, baina barruko gauza hoiatea eta hortikan botako nukeni. Gomendio moduan. Eta zuek? Nik esango nuke, noski guztizadoz nago esan dunakin, bizitzako egun gehienetan jumarko galanea, eta komeni da lan hori aldan neurrian gustatzea, porque egunero inberko deu, eta, goizetan esnatzia eta euria iteun nolako egunetan lanea jutea etzagu inorre gustatzen, baina geroan zabiltzanean, pixka zure saltxan ez gustatzen zaizun gauza hori iten, eskertzen den gauza bat da. Eta baita ere esango nuke, lanaz gaindi gure afizioa garatziare oso garrantzitsua iruditzen zaitela, ez deula zertan dena profesionalizatu, gustatzen balin bazaigu, ez dakit, nik nire kasuran joa ez, bideojokoak itia, ez deula zertan bideojoko enpresa baten bukatu lanean, izan gaitezke mediku eta gure denbora librean bideojokoakin. Esan nahi dut, afizioa garatzeko 1000 forma daudela iruditzen zait, eta askotan jotzen deula gizakiok, denbora limitatu dakaulako ere profesionalizatzea gure zaletasun horiek danak, eta iruditzen zait hortik kanpora 1000 gauza egin ditzakegula. Danok idatzi dezakegu, danok intzakegu pelikulak, ez dakit, edo zen, bakoitza mundua da, iruditzen zait danok gehala frikiak gure gauzetan, eta hoxe esango nuke. Oso, no. Eskerrik asko. Honekin amaitzen dugu hortengo Zehatutzen Zientziaz Blai. Yeah.